Ene, zenbat jende! Zenbat jende! Ai, Maritere, zer moduz, bi musueak kentzea matxanoa. Zer moduz, oso ondo ikusten dizute. Non dago, zure maztea? Etxean utzi duzu edo? Bale. Bueno, noa agurtzera, jende asko dagola eta, bueno, pues, hori. Bale? Ai, Josefa, zer moduz, bi musue? Ze ongi ikusten dizut, te veo bien, pero que bien, bien. Madre mía, pero cuánta gente, zenbat jende ez? Dena beteta hemen, dena beteta. Ze polita, mesedez, Ze polita. Itzali duzue telefonoak? Telefonoak itzali duzu ez da? Bai. Entzuten dut hortikan, begira. Eske mesedez. Benetan, Benetan. Bai? Zuretzat dela. Ez bati. Mari Jose uste dut. Bai. Ezakit? Galdetuzu? Gero itzali, Itzali mugikorra. Bai? Apaguen los teléfonos móviles. Como oiga uno, la tenemos. No os digo más, ikusi duzu arma bat? Una araña, así grande, oso handia, beltza. ¿No habéis visto una araña grande y negra? Pues si la veis, es mía, para que tengáis en cuenta. No me la robéis, que es muy preciada para mí, No me la robéis. Que el otro día casi. Bueno, noa esertzera, Ze fila jartzen du? Fila? 14. Bale. Eskerrik asko, Bat. Bi. Ze ongi ikusten dizute, que ez diazu esan, esan ez diazu, Bi musu ez? Encantado, encantado aquí. Es que benetan, 14. Ez dut aurkitzen, Benetan, ez dudala aurkitzen. Hemen da nire lekua. Bai. Mugikorra entzun dut? Pues itzali. Asteragoaz. Recemos al Señor, por favor. En pie. Todos en pie. Rezamos aquí. Que todos en pie, he dicho. Venga. Todos en pie. Vamos a decir la oración, Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado. Amén, nos podemos sentar. Venga.
Berriak. Ene, bai abesti polita, aizue, polita. Ez dizuet inoiz kontatu nire txikitako historia? Ez? Ba begira, herriko festak zirela. Aizu, zuk uste duzu niaz azkalak ongi daudela? Badakizute txiste hau? Ene, zenbat jende. Begira, herri osoa etorri da. Egia, zatoz ona rubia, edo morena. Ai, ama, lekukoa ikusten badiote, kontu zubiltza espero dut mesedez. Barkatu. Nor zarazu, ezagutzen zaitu? Ez dakit, herrikoa naiz, baina ez zaitut hemendik inoiz ikusi. Ni, Aiora naiz. Nor zarazu? Ni zera... Miren naiz eta ondoko herrikoa naiz. Uala, zele poko polita. Non erosi duzu? Zelepoko. Eskutartean duzun hori. Ez, lehengo aste artean, baina ingo merkatuan erosi nuen. Beno, lagunak zain ditut. Gero ikusiko dugu elkar, ondo? Ondo da, ondo pasadantzan. Aio. Ai, ama, zerbait esan aldizu, ez zuen lepoka ikusiko ez da? Hain da guapoa. Ze guapo eta ze demontre, zer esan dizu Aiorak? Miren, kasu egiteko! Esan? Zer esan dizu Aiorak? Neska ark. Zera, ni epokaren gatik galdetu dit. Baina ez altzara konturatzen nor den. Egia ez nuen gogoan! Ikusten duzu, barnerero liluratuta zaude, ez zara ezertaz konturatzen, ez gara berriro ere herrira jaitsiko. Ez, aztuko dara zinagizut. Hori espero dut, eta orain honengan horbildu nahi baduzu, azkeneko aldia izango da eta... Esaten izuen bezala, sorginena, mito bat da. Egia baizik. Nik ez du sinisten kontatzen didazuna. Baietz, egia berdadero. Nik zalantzan jartzen dut. Aita kontatu zidala, lepokoarena. Baietz. Baina ziur zaude esaten ari zarenaz? Bani ez naiz konturatu ere egin. Erabat ziur, sorginak ekarriko dizkizuet. Egin ezazu esu herriko plazan. Zezu eta zezu ondo. Zer esan duena? Beno, zuek nahi duzuen egin. Gauean bertan, nahi dutenekin, sorginen bi abiatuko naiz. Orain lauro bakarrik gaudela, zerbait aitortu nahi dizuet. Zera, ezakit esan edo ez. Nire amak, ezaki zer eta... Lasai gizon, guregan konfidantza izan dezakezu. Orduan, neskekin... Ez kezkatu, nahi duzunerako hemen gaituzu. Eskerrik asko. Nik ere zerbait kontatzeko dut. Azken aldi hontan, kezkatuta ikusiko ninduzuen. Badiragun batzuk, amaren inguruan deus ez dakidala. Baina ez dute zer kontatu nahi izan. Baina, nola diaztu nerago zer esan? Nahi duzunerako naukazu, Bilatzen lagunduko zaitut nahi baduzu. Orain konfesetan gaudela, nik ere zerbait aitortu behar dizuet. Bai, Idoia, kontatzen ez badut lertu egingo naiz. Lasaik izkurtxo, esai guzu. Uala, tia, zu... Aiorak arrazoia zeukan. Bai, sorgina da, baita ni ere, baina kontu zibili beharra daukagu, Aioraren familiak sorginoi betidanik gorrota izan digulako. Zaldu entzun bere plana? Ere? Eta ezin didazu esan iramanon dago? Erabili zuen botereak. Ez da erreza, Jone, baina pentsatuko dugu nola lagun zaitzak egun. Jone, etxera joateko ordua dugu. Bai, berandu da. Bihar jarraituko dugu. Bihar arte. Beste gauza bat esan behar dizuegu, hau, ez baita guztia. Zer? Ni ez beldurtu de dio. Zuek bestalako gehiago aldago? Bai, orain ezin dugu kontatu ordea. Leku hau ez baita fidagarria. Esan nahi duzu...
Kobazulora! Toma ja! Bai, Kobazulora etorri barzarete beste guztiak ezagutzera. Hau beldurra. Gainera, ja, xaguzarren kake zikinduko zait. Fuah! Txotxolo, kaputxa jantzi eta listo. Zera gu joateko ordua dugu, Oianek laiztor beltatzeko esan digu eta badakigu nola jartzen den olakoetan. Zuek lotara joan, eta bihar gauean guztiok batera joango gara. Txotxolokerik gabe, aitxu? Ados, hau nervioak. Bihar arte. When lights go down, I see no reason for you to cry. We've been through this before, in every time, in every season. Azkenik etxean. Bai. Miren, Idoia. Ea izue, utz ezazue trukoak egiteari, eta zatozte gure sorgintxoak agurtzera. Arratoiak kapo bihurtzea, magia trukoak erabiltzea, mendiko zuaitzen artean. Herritarrak ikilduta daude, gaiztoak garela uste dute. Nahi Zorginak beti Kobatxik jontan
Kaixo neskak, Zerbait gertatu alda herrian. honek lepokoa, Lepokoarekin zer? Ez altzen nuen agerian eramango, ezta? Bai, Aiorarekin estropezio egin eta ikusi egin du, baina benetan nahi gabe izan da. eta jarri nahi dituela, ez alduzu kontatuko? Herritarrak gure kontran jarri, zertarako? Gure gana torri nahi dute, desagertarazten nahi gaituzte. Aioraren familiak digun gorrotoa ez da normala. Bere birraitonarekin gertatutakoaren inguruan, ez dakite deus. Hauon artezina da, apoak eta salamandrak, agar daitezela! Geldio, Jan! Ni joanen naiz, herritarekin, hitz egitera. Modu baketsuan, konpondu behar dau eta. Ez, zu ez doa, senyora. Utzi ez tabailari, aski da, beti berdin. Naroa, zer egite duzu txagin azkagarri horrekin? Aiz nolako alzaren, arratoi arrunta bat da. Apo bihurtu nahi ez duena, urduri jartzen ari naiz. Emaiuzu mutxuea printzer bat bihurtzu zen. Ah, kendu nire paretik! Beno, beste kontu bat. Esan antiezue Gorka eta Joneri kobara etortzeko? Zertarako? Txotxola, bere amarena. Ah, bale, gauzaldenik azaldu. Zure hilea nola dagoen pentsatzen baldin bazaude beti, normala ez enteratzea. Ez aldizun agitasuna ematen zure hilea beti horrazten egoteak. Zu ikusteak nekatu baina ez nau egiten. Aski zuek ere, gauza da. Nik azalduko dut. Denok dakizue Joneren ama oso gaixo dugula. Eta sendatzeko irtenbide bakarra, bere arima lortzea izango dugula. Arima arima Jarraitu! Zu diozulako, Baina, eta herritarrak? Herritarrei onaino etortzea bururatzen baldin bazaie? Aiorak onaino ekarriko balitu? Ez izan txorakerarik ergel horrek. Ongi etorri emango diegu, eta kitxo. Berriro, aski da inozoa. Ongi etorri, he! Ongi etorri, he! Baina, egon gelibikote. Herritarrak onaino etortzea saiestu behar dugu. Baina, laber, Jone ona ekartzeko beharra dugu. Miren, Idoia, ulertuta. Ni arduratuko naiz, Jone ekartzeaz, eta Gorka... Gorka, herritarrekin bidaliko dugu. Ez egu gaizkitorriko gurekin dagoen horbait haiekin izatea. Arratsaldeon guztioi, zer moduz? Kaixo, goikoak! Arratsaldeon, zer moduz? Ongi pasatzen ari zarete? Bai, oste ongi. Bakizuen nor naizen? Ez? A ber, bani, Nekoman dut izena. Eta honera etorri natzuzue produkturik onenak saltzera. Palomitak, tamagotxiak, begira, tamagotxiak. Pipak, piruletak, patata frigituak, denetarik daukat, prezio bikainenetan. Bueno, eta gaur lehenengo eguna denez eta oso postik nagoenez, zer iditzen zaizue, piruleta bat zozketatzen badu. A ber, altxatu eskuak, nor nahi du piruleta bat? Altxatu ongi eskuak, a ber, zu jeitsi eskua, ez jeitsi, benetan. Mendik ez, zu adibidez. A ber, zein da zure izena? A ber. Egoi. Zeizten polita. Polita, benetan. Bueno, tazten bat urte dituzu, Egoi. Zazpi urte! Joe, 7 urte dituela, oso handia da, Jo, ni baino asko handiagoa. Nik 5 ditu, Osea, naiz horrelakoa, begira. Bueno, piruletan eduzu, ezta? Bale, nago, erantzun bat diazu, galdera bat. A ber, Egoi, zein da? Auditorio honetan dagoen mutikorik guapoena. Eta lirainena, eta panposena, a ber, entzun dezadala. Ani? Nola ni? Benetan uste duzu ni naizela? Nola? Eta orduan zergatik esan duzu? Pues ez gaizki piloleta gehi gabe? Ez. Ez begiratu horrela. Ez que, hau, lotxamangarria da, benetan. Baina, izilu zaitez, historia kontatzen jarraitu behar dut eta? Jesus neska, nola jartzen zaren? Izintzeko? Ez que benetan,
nondagoko bazuloa? Asko falta da? Nekaturik nago. Berehala itxiko gara, lasai. Jakina, zuek berte iristeko magia erabiltzen duzuenez, zergatik ez duzue gurekin berdina egiten. Ezin dugulako, herritarren aurrean erabili. Kakazarra, nik magia ikus nahi dut. Aizu, Gorka? Haiekin joan da, ezta? Bai, zein guapoa den. Eta ez di ezer esango, ezta? Hori espero dut, ez nioke ez ere egingo. Hain da jatorra. Jatorra nor? Hei, Gorka! Gorka! Zure begirada. Ez duzu lertzen, hau ezinezkoa da. Beti danik zaitut buruan irametxetan, etorkizun zoriontsu bat zure besetan. Ez nahi zuretzako mutil. Zer dela eta? Sentitzen du. Haien begirada gurutzatzen direnean, batak desira, besteak ezin eman. Amodioa ezinezko istorioa, batak desira, besteak ezin eman. Miren lagun zure begirada zintzoa da, ez baitakit orain gertatzen ari zaidana. Onartu beharko dut, hau ezinezkoa da. Badakizu lagunak izan gaitezkela, ez daitut maitezuk behar duzu modura. Maitetu izatea ez da txegina, Ulertazu. haien begirada gurutzatzen direnean, batak desira, besteak ezin eman. Amodioa ezinezko istorioa, batak desira, besteak ezin eman. Ezin eman, ezin eman. Batak desira, besteak ezin eman. gure begiradak gurutzatzen direnean, batak desira, besteak ezin eman. Amodioa ezinezko istorioa. Batak desira, besteak ezin eman. Jone, zertan ari zer hemen? Eta gainera sorgin madarikatu honekin. Aiora, gu bueltatxo bat ematera atera gara. Bai hori, bueltatxo bat. Eta zergatik ez zara lehenago gurekin etorri? Sorginak gaiztoak ez direlako. Ez alduzute ikusi lepokoa? Hori, begira lepokoa. Bai, bai.
Nik ez, zergatik ez gara herrira itzultzen? Eta hori? Nola dakizu ez ere ingo ez dizuetela? Urteak daramazkite gurekin bizitzen, eta ez digute deus egin. Ez areto hartu. Magia edozein momentutan erabili dezakete. Nire birraitonarekin egin zuten bezala. Hartu, lotu eta egingo dugu, oraintxe bertan gainera. Gorka, Jone, barkatu, baina ez daukat beste aukerari. Arkaitz, zuhaitz eta harri, ager daitezera gure galtzagorri. Ikimilikili-klik! Dum, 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 dum. Herrira bueltako bidea adezatela zuen laguntzaz lagun maitea borroka da gure legea plazan errea etorkizuna zuretzat ergela Beste beldua, hausata gara, ez berako sola makara bidea, zorginara, zauzkalua, erako. Nire laguna, bidea topatu, ez dugu etxiko gobara, iritsiko gara, Enetxaiak bestela gainetik pasako gara. Bidea topatu, ez dugu etxiko gobara, iritsiko gara. Ez dugu etxiko bidea topatu, ez dugu etxiko gobara, iritsiko gara. Ez dugu etxiko Galtzagorri madarikatuak. Nola demontritziko gara beren herrira? Nik korrik agin ondoren dutxatu beharra dut, hau nazka. Niri, leku hau ezagun egiten zait. Txikian nintzenean, amona eta biok intxorbila etortzen ginen. Eskerra, koazen ba. Geroztik, 10 urte pasa dira. Eta leku hau, asko aldatu da. Lehen, harri seinaleak zuten. Orain ez ditut inondik ikusten. Ai ama, zerbait pentsatu azkar, nik dutxatu nahi dut eta... Badakit, zuaitzetan dauden marra koloridunak, hasi bila.
Ai ama, arma bat, lagundu mesedez. Neska, nirtzen ikusitako arma txikiena da, eta. Aizue, begira hemen seinale bat dago. Eta hemen beste bat. Guazen! Nikoman! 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 Ez daude? Nikoman? Aizu! Nikoman? A ver. Kaixo? Ah, kaixo! Zer moduz? Bai, ongi. Eta zu? Zer nahi duzu? A ver, Botila batur, mesedez. botilla batur. Eta zu nahi duzu? Hau? Hori? Edo, hura? Hau more jora juriana duzuna, Benetan, benetan. Un amor increíble. Vale. Zema da? Pues 3 euricos, 3 euro. Zer 3 euro 50 zentimo. Nola, 50 zentimo. 50 gutxienez, hombre ya. Euro bat. Nire azkeneko eskaintza. 2 euro. Ongi da. Ke, benetan, bestela ez dut ez zer irabazi behar. Irabazi. Bai, benetan. Entonces te quitan el dinero, pero así. Bueno, eta zerbait egin nahi alduzu, pipak, patata, frijitua... Ez. Nire historia entzun nahi dute, eta zure txotxolokeria. Bale, banoa, baina jakin ezazula ez direla txotxolokeria. Bai, tira, Badakit zer egin dezakegun. Erosketak egitera joan. Bai, hori da. Nik baketeko bat prezio bikainak dituena. Amaia, mesedez. Ea, zer bururatu zaizu oraingoan aiora? Jakintxoari, sorginenko bazolorako bidea zein den galdetzen badiogu, bere bola magikoan begiratu, eta bidea zein den esan diezaguke? Oraingoan ideia nahi izan duzunen nortu beharra dago. Guazen ba. Hemen zaudete. Itxe. Zuek, zera, Jaione, Andrea, Pepita Joseba eta Laura, zare. Uste dut ez, oraingoan ez duz asmatu. Jakintxonek laguntzea espero badugu, uste dut kontrako bide hartuko dugula. Agian, ondo karrera iritsiko gara edo. Ez pasatu bromarekin. Herri hondetako jakintxuriko beren naizeta. Oberena eta bakarra, ez dugu ez daukerarik. Beno. Arira, arazo bat daukagu. Sorginenko bazulera joan behar dugu, baina ez dakigu zein den bidea. Zuk zure bola magikorren bidez esango zenuke bidea zein den. Beno, ikusitakoa ikusita. Sentitzen dut. Sekretua bita. Bestela, sorginek akabatuko dute. Sekretua? Zuk ezakizu zein den bidea eta... Baina, debe dut asbat dezakete. Bai, agudo. Ez zizu dela esango. Beno, zuek lasai. Beste norbaitek lagunduko digu eta... Bai, guazen, jakintxu madarikatunek ez zigo laguntzarik emango. Buf, ez dugu inoiz aurkituko bazulerako bidea. Bai, lortuko dugu. Ez zaitezte kezkatu. Ideia bat bururatzen ari zait. Ea zein den oraingoa, jakintxoaren abezain bikaina bada? Ez, asko zere hobeagoa da. Lapur dezagun bola. Zer? Ez da pentsatu ere. Zer gaiti, ez alduzueko bazulora iritsi nahi ala? Bai. Beldurti utxak zarete. Egin zigutena, magia truko ziztrin bat baina zen izan. Hala ere, ez dago beste modurik. Ez badira zuen eta lagundu nahi nik jarraituko dut. Zuekin, ala zuek gabe. Eta badakin nola gainera. Lapurrak. Konforme, zupola lapur zarzaduratu eta gero guko bazolora izten lagunduko dizugu.
jakintxu, herritarrek, bola, bidea... Zer, hotelago mesedez, ez dutu zulertzen. Bola magikoa lapurtu nahi dute, zerbait egin behar dugu. Zer, botelago mesedez, ez dutu zulertzen. Herritarrek bola magikoa lapurtu nahi dizute, kobazularako bidea ezagutzeko. Nene, jai dugu tiponekin. Benetan, zer bururatu zaizue. Badakit, benetako bola faltsu bategatik aldatuko du. Ideia ona. Hemen egon berko litzateke baina, ezago. Nola ez ez? Bai, hemen dago, aurkitu du. Non? Agian, zuek ere eman aldezakezue. Guk? Bai, horrela, herritarrek egiten dutena ikusi aldezakezue. Ondo da? Dori. Kontuz, oso prestatu baita diritza. Eta hobe da, gezurekoa ere eskutatzea. Lo que quiso a llorar, lo consiguió, Ezekiena ordea, bolakorrek ezala ezertarako balioko. Esa bola no le iba a servir para nada, porque no era la verdadera. Y, claro, mientras tanto... Bitartean, mientras tanto, comprarme palomitas, agua, patatas fritas, piruletas... Baino, berriro ere izorratzen, zoaz pikutara, tekarra zaltzu boltsa bat pipa. €1. 3 euro? 3 euros? 3 euricos? hostias, duada. Dame. ¿Que te dé? Dame. Venga, tira, Tira. 2 euros. 2 euros. 1,50. ¿1 euro? Que no gano nada. 1 euro, venga, 1 euro. ¿No? Por canso. O te vas, o te doy otra, O te doy otra. Chica, que es 1 euro. 1 euro. 50 céntimos. Que no gano nada. Tira.
Ba, jakin izan dut, Aiorak lapur batzuen laguntzaz jakintxoari bola lapurtu behar diola. Benetan? Hauek burutazioak Aiorarenak. Eta dena bere familia mendekatzeagatik. Jakintxua bere trukoretako batekin enteratuko da eta gaizki bukatuko duela ziur naiz. Ziur, eta orain, non izango da? Bi bide daude eta. Begira, hor? Arrasto batzuk daude. Bai, ziurrenik Mirenek utzitakoak izango direla. Bale, mi esker zure laguntzagatik. Hemendik aurrera bakarrik jarraituko dut bidea. Kaixo guapo. Arrastoa jarraituz, gero eta hurbilago zeuden kobazulotik. Badakizu ezer, argazki bat atera nahi dut. Momentu hau, betirako gordetzeko, Voy a sacar una fotico para guardar este momento, Tan bonito. Ea, non jarri dudan kamera. Hemen dago, hemen. Ea, non jarriko naiz. Handik. Hemen. Oso guapa daudela hemendikan, Iepa, Jose! Ea, irrifarre hoiek. Itxoin. Ea, izu, baino ez jarri uste la aurpegia, No me pongas mala cara, que salimos mal. Venga, probaremos de nuevo, Ea, irrifarre hoiek. Decir todos, ikimilikiliklik. 1, 2 y 3. Ikimilikiliklik. ¡Zaca, fotaco! Pero, oye, ¿tú crees que esta es la cara de salir una foto? ¿Perfecta? ¿Está en tu casa? A ver qué te dicen, porque aquí... Venga, la última voy a sacar, pero ahora con el móvil. Esto es alto technology. Guárdame esto. Majo. A ver, espera que no veo. Voy a poneros un flashback aquí. Ya está. Otra por si acaso. Vaya ahora. Ah, no, que no se encendió el flashback. Espera. Y ya está el flashback. ¡Hala! Muy guapos todos. Muy majo, tú también, Muy majo. Bueno, seguiremos con la historia, ¿no? ¿Qué? Que si no, aquí le damos al cotorreo y no. Como sabéis... No, que no he terminado, Que me gusta hablar a mí. Como sabéis, Aiora y el pueblo robó la bola. Pero en esa bola horretan ez zegoen ezer. Bola honetan? Ez da bidea agertzen. Ziria sartu digutela uste dut. Ekarri bola neska, nik asmatuko dut nora erabiltzen den bola madarikatu hau. Añazkarra bazara, asma ezazu. Ba, araza bolarena da, gezurezka dirudi. Begirazte kamisetein ederra erosi dudan. Ea bolak bere prezio asmatzen duen. Zu beti bezala zure munduan. Lasai, bolarik ezean, geuk arkituko dugu kobazuloa. Sorgin
gabe, gure herria sorgin gabe, hemen. Entzule honen aurrean, sorgin gabe, gure herria sorgin gabe, ez da bat ere gaizto eta zatar, irraitona baituta. Merezi dutena, zuk akorditan errentea, ordainduko dute, sorgin guztiak sufritzera. gurekin hasiz, eman dute bizitza, gure herrira arriskua ekarriz, gaiztotu zientzat. Sorgin gabe. Para iritsiko gara. Aurrera! Aurrera! Indarrak batuz borroka. Izango dira Zintziduak izan, sorgin gabe, gure herria sorgin gabe, hemen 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 sorgin gabe, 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 sorgin gabe. Zirrizti birrizti zaldak ikilizo paliokak erren urrupedan edo. Zirrizti birrizti zaldak ikilizo paliokak erren urrupedan edo. Biga, biga, baga, biga, igalaga, boga, zega. Zai, zai, zoi, zoi, zai, zoi. Jone, Gorka, zer izara hemen? herritarrak zure atzetik dabiltza. Zer? Azkar, igo gaitezen. Begira, begira. Zuaizko horren atzean, 3 galtzagorri. Kaixo, zera gu Gorka eta... Eta Jone gara. Ez bageneki bezala. Sartu lasai. Eta onaino etorri gara. Arratoiak apo bihurtzera? Olio sopa, kikili sala. Edan edo klik! Ikimilikili-klik! Ai ama, isil zaitezte bingoz. Mila esker, Romana. Azalduko dizuet gure plana. Kontua da, zure ama oso gaixo dugula. Eta sendatzeko zure laguntza ezinbestekoa zaigula. Zer? Nire ama? Non da? Eta zer gertatzen zaio? Gurekin daramazki hemen egun batzuk, gaixorik. Gaixorik? Zer du ba? Larria da. Ez kezkatu, zure laguntzaz sendatu egingo dugu. Prest? Nire ama sendatzeko bada. Baina ez da erresa, agian... Zure harima behar dugu. Arima, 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 Zer? Arima? Eta nola? Sorginkeria. Sorginkeria. Sorginkeriak beldurra ematen dit. Egon lasai, dena ongi aterako da. Zuri esker, zure ama sendatuko da. Horretaz, harro zaitezke. Mila esker, baina beldur naiz. Beraz, zure harima sendatuko dugu ama, ezta? Nire amarengatik edo zer gauza. Ziur zaude,
ziur nago. Jone, aurrera. Ekin. Badakizu, neskatxe izateari utzi eta betiako sorgina bihurtuko zarela, ezta? Badakit. Utzi ezazue Jone bakean! Aiora! Ez hurbildu. Nola demontritz izatezueko naino? Tontoak inelako arala. Emakume ziztrin horrek plana zapuztuko digu! Romana, hasi! Sas guztien gainetik, odei guztien azpitik, ager dadien geru beltza, ikimilikiliklik! Aingeru beltzaren magia, bi anima banatuta, euskal zorginon indarra, bihurtuko zara. Alaba baten anima, bere amaren bizitza, trukean gaztetasuna, sendatuko zara. Amatxo baten indarra, berriz berpizteko aukera, euskal zorginon kobontan, sendatuko zara. Irten gorputz honetatik, askazure animatik, zorgin du. Jarrezazu lepokoa, hau da gure sekretua, trukean gaztetasuna,
sorginduta, gaztetasuna galduta, maite zaitut ene ama, sendatu egin zara. Sorgin madarikatuak, nire birraito nahi zenuten, eta orain, nire laguna betirako eraman duzue. Isil zaitez, horiek zure usteak dira, ukaz genuen zure berraito nahi. Benetan, basoan hilzorian aurkitu genuen eta gurera karri genuen sendatzeko. Geroztik gurekin geratu egin zen. Eta birraitona, non geratu zen? Zer gertatu zen? Hilal zen? Ez, aspalditik nago hemen Aiora. Zu? Bai, ni, Aiora ni. Bizitza zelbatzeko aukera bakarra zen. Basoan galduta nengoen, eta ez nuen beste aukerarik izan. Bizitza zelbatzeaz gain, beltirako nago hemen magia beltzari esker. Baina... Eta Riaren gan erakusten duzun gorroto hori? Ria! Ezin duzu imaginatu, Riak sorginoi sufritu arazi egin diguna. Zure aitona zenak sorginak hildin dutela uste zuen. Eta hortik, gorrotoa eta urteko sufrimendua. Koban izkutatu behar izan dugu urtetan zehar. Herritarrekin bizitzeko aukera galduz, antzinean bezala. Ene! Oi, ama! Eta ez alduzu uste urtetako liskarrenekin bukatzeko ordua dela? Zalantzarik gabe. Oian, Aiora? Modu bat baina ezek bururatzen, honekin bukatzeko. Mendiarteko herri txiki batean hasiera emanez, xehetasunez historia kontatzen hasi zen. Gazte eta bizitako abentura bat kontatu digu, Sorgin eta herri arteko borratu egoera. Gaiztoa zirela, uste genuen arrazoi batekin hiltzeko nahian, gobaraino joan ginela. Gorrotoa urteetan elkar
zaude, benetan, hau ez da inoiz gertatu. Ez da tamagotxi bat ere. Orain gara haragu. Baina isildu zaitez, eta guazen gora, venga, vamos para arriba, Orain gara haragu. Eta hau da, nire herriko kontakizuna, baina ez bakarrik nire herriko historia, ere nire bizitzeko historia ere bada. Ni Jone naiz. Yo soy Jone. Y esta es mi vida. Y ahora, empezará. Antzerki honetan ikusi behar genuen numero, horretarako etorri naiz eta, baina investiliatu nahi, zuei hau kontatzen, uste dut galdu egin dugula. Eske, benetan, Beti gertatzen zait berdina, beti gertatzen zait. Bai, venga. Armi arma aurkitu dut, armi arma! Gorrotoa, urteetan, elkarri izan diogu. Eta orain, familiak, hau guztiak konpondu du. Orain gara lagun, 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 lagun. Ta ez dugu berriro harremana urratuko. Orain gara lagun, lagun, lagun. Orain gara lagun, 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 lagun. Orain gara lagun, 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 lagun. Orain gara lagun, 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 lagun. Orain gara Zoragarria benetan, impresionagarria. Berriz ere, gazte hauek unkitu naute, como en la mañana, me ha emocionado nuevamente. Impresionante estos jóvenes de la ESO, de la Ikastola Jaso, que nos han invitado a este especial Aquelarre. Txalo, handi bat, haientzat. Aquí tenemos entre los actores Iratxie Beamont, Amaia Sin, Edurne Berenguer eta Asier Mauleón. Miren Lazpiur, Naroa Mairal, María Naval. Alex Castillo, Idoia Simón. Romana Barber, Javier Iriarte. John Ayestarán, Miren López. Iraya San Juan, Ollán Moreno, zuekin. Eneko Asiain, Eneko Man. Aizea Antzin eta Saioa Lara. Dantzariak, los dantzaris, June Andueza, Edurne Turrillas, Aitor Asiain, Ushuai Estarán, Idoia Gesta, Amaia Marin, Aizea Montero eta Ángela Aristia. Akrobatas, Garazi Gil, Miren Elort, Itziar Rasin, Eva López de la Hoz, Leire Bidondo, Nerea Luzarreta eta Adriana Pierola. Músicos, Ainhoa Aristu, Maialen Pascual eta Ane López. Atrezo y vestuario, Ekine Aristu, Estitxo Ezpeleta, Maite Gerriko, Leire Guerra, Mikel Niese, Laida Otero, Mikel Huarte, Izar Lazpiur, Galder Rejas, Nerea Roldan, Ainhoa Kampa, Nerea Huarte eta Nerea Laiana. Guión, multimedia audiovisuales, Ollane Mairal, Amaia Latasa, Leire Simón, Amaia Moreno. Grabación, Andoni Montero, Estudios Miraki, están por aquí. Un agradecimiento expreso
por su gran ayuda, a los técnicos del Auditorio de Barañáin, Jorge Urrizola allá atrás, Chuma Guarte, Felipe Pérez y los directores que han hecho posible han sido los responsables de este gran musical, Irantzu Zabalza, Edu Serna eta Imanol Janices. Txalo handi bat! Agradecimiento expreso a todas las familias de la Ikastola. Arantxi Barandiaran, Patxi Arellano, Virginia Mariezcurrena, Eneko Aizagirre, Elena Roncal eta Izaskun Etxeberria. Y cómo no, los patrocinadores. Agradecimiento expreso a Irot Carbitasuna, Limpiezas Irot, por su gran ayuda. A Caja Rural, Rural Cucha, inestimable ayuda. A Gradual Event, en especial a Chuso y Raúl. Por supuesto, al Auditorio de Barañáin. Como siempre es un placer trabajar con estos profesionales. Un txalo bero bat. Y también Miraki Estudios, Beaumont Aristu Abogados, ESIC, Urdi Gestión Social Limitada, Academia Barañáin, Centro Linden, Lacturale, Euntze Taberna Chantrea, Ogipan, Zizur Nagusia, Zizur Mayor, Cayoa Taberna, Barañáin, Conservas El Agricultor, Bar Ona, El Trujal, El Vallado, Izaga Plus, Bar Rodas, Limpiezas A Anache, Autocheck Rochapea, que no termino, Restaurante Plazaola, Jatetxea, Santa Catarina Decoración eta Pirotecnia Fiesta. Os recuerdo que mañana a esta hora tendremos un nuevo pase y también el día 19 de junio tendremos por la mañana para escolares y por la tarde a las 6:30 nuevo espectáculo, nuevo aquelarre. Gracias nuevamente a todos estos chavales de Jaso y Castola. Gracias a todos vosotros por haber venido y haber compartido con nosotros este gran aquelarre. Paso la palabra a Elena Roncal. Arratsaldeon. Bueno, zuek bezala itzi gabe gelditu gara gu ere. Nik oso labur eskerrak eman nahi dizkiedenei Ikastolaren izenean, ikasle guztiei badakigulako sekulako lana dagoen atzean, eta esker bereziak, ze benetan esate dizuet Ikastola oso harro sentitzen dela dituen irakasle hauetaz, Irantzu, Edu eta Imanol favorez etorri eta mil esker. Edu, yo solamente agradecer a todos los que habéis venido y agradecer a todos estos jóvenes por todo el trabajo que han hecho, el que se ve y el que no se ve. No sabéis las cosas que han trabajado. Esto quizás sea el proyecto extraescolar educativo más importante que nunca hemos hecho, porque todo lo que trabajamos realmente nos enseña después para la vida. Es realmente la formación más integral que pueden tener. Pero quiero dar las gracias expresamente a estos 3 profesores de la Ikastola, creativos, trabajadores, disciplinados, que realmente hacen que nos sintamos orgullosos de pertenecer a Jaso y de ser Jaso Ikastola. Mil esker zuei ere. Eta esker bereziak Andoni Sagastibeltzari beti izaten dugulakoz astuta eta bera da benetan fidelena. Bukatu da. Mila esker berriz ere eta bihar nahi baduzue, mañana si queréis, nuevamente a las 6:30, eskarrik asko etortzeagatik.